Kaixo, ni Miren Amuriza naiz eta Jon Arretxerekin solasaldi hau izateko, aukera eta sortea daukat. Kaixo, Jon? Kaixo, Miren. Gogotu, zaude, kontuak izateko? Sortea neurea da, jakina. Ia, zer ateratzen dugun. Hemen ibili naiz ni egun hauetan, sarean, eta batean eta bestean saltzeatzen, zuke eginikoak, zuke idatzirikoak, eta elkarrizketa batean irakurri dizut, umetan zuke gauza asko izan nahi zenuela, denetik, baina idazlea, ez? Bai, hori aitortzea, ez dakit, igual, lotzagarria da, ez da gaur egun idazlea dan morroi batentzat, ez? Baina egia da, nahiko ibiltzen naz eskoletan, hitzaldiak emoten, zorionez nire liburu batzuk agintzen dituzte eskoletan, eta umeen aurrean zaudenean, nina zebiltzen esan azor, oso ona da irakurtzea, umeok, ez dakiz zer, beste estrategia bat erabiltzen dut, egia esatea, niri zuen adinarekin gustatzen zitzaidan jolasean ibiltzea. Ez irakurtzea, ez idaztea. Niretzat idazlantxo bat egitea zen suplizioa, eta irakurtzea, segur zer agintzen zidaten, baina askotan agintzen zizkiguten rollo batzuk, ez dakizu, eta ez hitzaidan gustatzen irakurtzea, eta konturatzen azela, horitariko gehienek esatute, nire ere, eta, haien konplizia da bere lortzen duzu pizka bat. Baina egia da, niri komplejo pizka bat ere sartu zidaten irakarrez, agintzen zizkidaten liburu batzuk, igual Espainiar literaturako klasikoak eta horrela oso onak izango zirenak, baina ez egokia gaztetxoentzat. Eta horrela oso zaila da zaletzea, gaztetxoak irakurtzearekin. Gero sartuko zitzaidan, literaturarekiko hori maitasun hori. Eta zertzuk ziren gustora irakurtzen zenituenak? Umetan. Edo gerora? Umetan gogoan dauzkan lehenengo libura dira, bazeuden batzu Los Tres Investigadores, jartzen zuen Alfred Hitchcock, gogoratzen naz. Eta hori neko gustora irakurtzen dituen. Eta gero abentura liburuak ziranak, eta Eltxorraren uarteren estilokoak, eta horrela, horlakoekin hasi nintzen, pizka zaletzen. Pentsatzen du zeu ere, esan duzu ez, gehienok bezala irakurketaren bidez iritsiko zinela literaturara, eta gero pasa zinela idaztera, zure... Igual ez, Ez? Ez, nire kasuan bidaien bitartez heldu nintzen literaturara, idazle bihurtzera. Nik irakurtzen nuenean, ez nuen imaginatzen, inoiz idatziko nuenik. Baina bai bidaiatzen hasi nintzenean, eko gazterik hasi nintzen, 18-19 urterekin, orduan ere ez nuen pentsatzen esperientzia horiek, histori horiek idatziko nituenik. Baina bai egon zara puntu jakin bat, nire bidaiak bestera batekoak egiten hasi nintzenean, luzeagoak, bakarka eta turistikoak ezien lekuetatik, eta hainbeste esperientzia interesgarri uki nuen, orduan bai pentsatu nuela, igual kontatu beharko nuke. Eta niretzako hori izan zen momentuatak, holan pizkanaka idazle bihurtzeko. Hoxe galdetzera ninduan hain zuzen, zure lehendabiziko liburuak, bidai liburuak izan ziren, eta esan duzu nola baitez, bidaiatzeak eraman zintuela idaztera, eta gerora idazteak eraman alzaitu bidaiatzera ere. Nola mugitu zara espiral horren barruan? Pasan nuen bat urte bidai laburrak egiten. Ez holan turistikoa, baina bai opor sasoia, ze bitartean lan egiten nuen, Deustun, euskera irakaslea nintzen, eta opor guztiak aprobetzatzen dituen bidaiak egiteko. 3 bidai egiten urtean, droga modukoa bihurtu zen niretzako. Gero alako baten, esan nuen, honeken nau betetzen, beste zerbait behar dut. Eta zer egin nuen, nire lana utzi,
eta hasi 3 hilabeteko bidaiak egiten, bizikletaz, leku nahiko berezietan gainera, Afrika aldean, Amazonian, Himalaya aldean, Indiako iparraldean, eta handik, eta orduan, han hasi nintzen, bidai hori kontatzen, lehenengo kronikak izaten ziren, ez? Errealitatea bera nahiko interesgarria zen nire ustez, kontatzeko, liburu bat egiteko, gero baita egin nuen fikzioa, edo olako konbinaketa bat errealitate horretan oinarrituta, eta gero bestelako nobelak idaztarazi nintzen, eta hor bai aldatu nuela, zuk esan duzuna pizkat estrategia, eta esan nuen, non kokatuko dut hurrengo nobela? Istanbulen. Orduan, Istanbulera joaten nintzen. Inspiratzera, hango giroan murgildu, eta hango estatutxoren bat hartu, eta egoten nintzen aste batzutan, eta horrela errezago, etortzen zitzaizkidan ideiak, askoz gustorago idazten nuen, gainera, irudipena izaten nuen, kontatzen nuena sinesgarriagoa zala horrela, ezta? Eta hori izan zen. Kuadernoa zuri eramaten zenuen, edo bazen neukan historiaren, edo tramaren, edo bilatu nahi zenituen pertsonaien pistaren batzuk, bilak joaten zinen edo zabalik? Segun, lehenengoko bidaietan kuadernoa bai eramaten nuela, kuaderno fisikoa, kuadernoa eta boligrafoa. Oingo gaztetxoentzat da imagina ezina hori, baina lehen ez egoen ez internet, ez mobilik, ez olako ezer, ez da? Orduan, lehenengo bidaietan kuadernoa, boligrafoa eramaten dituen motxilan, eta gauero apuntatzen dituen esperientziak, izandako bizipenak eta danak, gainera, momentuan sentitzen dituen bezala idazteko. Gero 3 hilabete, 4 hilabete geroago azten pasara kontatzen, ez da berdin ataratzen, ez da hori egiten nuen. Eta gero hona etorri, eta horri ematen nion itxura literarioa edo horrela, ez? Eta gero azken urteotan bai egin dudala, erabaki non kokatu historia, baina aldez aurretiko ideia ondiri gabe. Ara joan, jakinda, ideia sortuko dirala. Han egotea egiti bakarrik. Eta orduan portatila, erabaten nuen, portatil txikia, hango Istanbul, Lisboa, Paris, norileko askotan egin dut, Tangerren, Benaresen ere egin dut hau, Amazonian ere egin dut hau, ez da? Ara joan, eta etorriko dira ideiak, eta etortzezein ideia hori, ordenadorean sartu, eta lan egin dut, azken urteotan. Aipatu duzu zeuk, bizikletan bidaiatu duzula asko, eta bizikletan bidaiatzeak eskatzen du, ez, nola baiteko ariketa bat egitea, oso interesgarria izan leikena, eta da, ezinbestekoa zaizuna bakarrik ez, aldean eroatea. Zuretzako zer da ezinbestekoa bidaiatzeko, eta zer da prescindiblea? Ezinbestekoa da burua bat, ez da. Gehiagi berotzen ez da, zaila da, bakarri zoazenean, holako momentu asko dauzkazu, berakadak, erdi depresioak, erdi zeharraiotan nago ni hemen, hori da, derrigorra dana beretan. Hortik aurrerakoa da, dana, prescindiblea gutxi gora bera, ez da, baina nik eramaten nuen minimoa. Osea, motxilatxo bat bizkarrean, segun zerekutara ninduan, moskiterarekin, hamakarekin, lu egiteko saku, lumasko saku batekin, askotan, gehienetan esango nuke egiten nuen edozein bazterretan, ez? Eta gora alforjetan, oso gutxi. Basamortura joan nintzenean, ontzi batzuk urez beteta eramateko, ez da, litro asko eramateko gaitasun eukitzeko, ez? Badan, janari pizkatxo bat, baina arropa minimoak, erreminta batzuk, biziketa hondatzen bada, konpontzeko eukitzeko, baina oso pisu gutxi eramaten nuen. Baina beti, papera eta boligrafoa, hori bai, kuadernoa eta boligrafoa. Pisua, zeuke esan duzu ez, izan daiteke gauza materialena edo gauza ez, materialak ez direnena, aipatu duzu bidaiatzeko ezinbestekoa zer egiten zaizun eta idazteko, zer da zuretzat, momentu honetan ezinbestekoa? Oraintxe berton. Nik neuk egon behar dut, bakarrik eta aspertuta. Eta tentazio hori gabe inguruan. Eta horrela egon da, konprobatu du, kontua dela, zure burua behartzea. Askotan esaten da inspirazio, bat ez dakiz eta, horrek dira, gezurrak, ez? Egon behar duzu nik behintzat, niri holan funtzionatzen dit. Ordu batzuk euki horretik, beste dozerekin despistatzeko aukerak pizka bat usatu,
Eta venga, zeure burua behartu, hori ipini ordenagailuaren aurrean, eta etorriko dira ideiak. Eta lehen esan dudana, claro, etzako oso importantea da, historia kokatuko dudan lekuan egotea. Segun ze leku dan, nahikoa da ostatuko, etxeko balkoira urten hor begira egotea, eszenaren bat, ideiaren bat sortzeko. Eta inguruko kalea pateatu, osea, oinez ibili eta ibili, zumen guztiak erne eta ideiak etortzen dira. Baina oinarrian hori ze da, denbora aurretik eta tentaziorik ez, eta etorriko dira ideiak, ideia beti etortzen dira azkenean. Bidaiatzea bera ere askotan ez, norantzabiko ibilbide bate izaten da, ez, kanpo bidaia hori eta kanpo bidaia ari garenean, askotan kontatzen dugu non mugitu garen, ez, zuk esan duzuna, ez, edo basamortu baten, edo balkoi baten, edo irit zaratatxu baten, eta beste bat izaten da barne bidaia, ez, eta barne bidaia ari garenean, ez karari non mugitu garen, baizik behar bada zer mugitu zaigun, ez, ze emozio, ze kontra esan. Pentsatzen dute zeuri ere, mendebaldekoa, zuria eta gizona izanik, munduan zehar ibili zarenean sortuko zitzaizkizula egoera kontraesankorrak? Bai. Hori barne bidai izugarri egin dut nire bizitzan zehar bidaiei esker. Bidaiei esker. Eta batez ere ez bidaiei esker. Bidaiak egiten badituzu kuadrillan lagunduta, ez daukatez ere ikusirik. Beste historia bat da. Nik horlakoak ere egin ditut, oso ondo pasatu du, jiji, jaja, ikusi, beste ikusi, parrandatxo bat hemen, ze polita, ez dakiz zer, baina niretzako hor diferentzia da bakarrik bidaiatzea. Hor bai, zaudela zu bakarrik, zentzu fisikoan, arrisku guztien aurrean, eta zeure buruari aurre egin behar diozu, sortzen diren arazoi, ikasi baruzu bakarrik egoten, hausnartzeko denbora daukazu, mila gauza gertatu erizkizu, atsegina, desatsegina, nire askotan galdetzen didate, zein izan da zure bidai bereziena, edo ez dakiz zer, eta esaten dut denak, ezken ni bidai guztietan pasatu ditut gorriak, eta momentu zoragarriak eduki ditut, ezta? Eta ikusi dudan guztia eta bizi izan dudan guztia lagundu dit jakina barne bidai horretan eta burua pizkat irekitzen eta nik uste dut nahiko pertsona hobea egin nahuela. Eta sentiberagoa eta empatikoagoa batez ere. Bai, oso honen horiz izan da, niretzako bidaien, hori barne bidai hori. Eta deserosotasunik sortu dizu, ez dakit, niri ere ez dakit, nik uste denoi ez gertatzen zaigula edo ez, denpora batera ikusi eta niri neuri gertatzen zaitu orain egin ditudan bidaia batzuk gogoratu eta bidaia horietan egin ditudan zenbait gauzatxorekin gogoratu eta esatea nola egin nuen hori ez, nire posiziotik. Bai, egia da, hori bai, jakina, hori zinda ebitatu ez, batez hasierako bidaietan, eta gero pentsatu Jose, ze pardilloa nintzen, zelako zeran egin nitu nolako gauzak, eta ez ulertzeak, hasieratik ez du ulertzen zer daukan buruan, zelan arrazonatzen dauen hirugarren mundu deitzen dugun horretan bizidan gaixo bat hor, helburu bakarra superbibentzia daukan, ez da, hemen norbaiti zer mese bat, edo eskerrona eman nahi dizuenean, igual esaten duzu, venga, jode, torre, konbidatuko zaitu zozer hartzen, o konbidatu zozer jaten, ez dakiz zer, kanpoan norbaitek mesede bat egin, ez da, venga, konbidatuko zaitu garagardo bateat, eta igual erantzuten dizu ez, izukedan garagardoa, baina niri eman nire garagardoaren dirua, mesedez, eta aldero txipa eta jode, karo, eske honek garagardoa, hori behar du garagardoaren dirua jateko, bizirik irauteko, bueno, horrelako mila gauza dagoz. Eta batzutan, ez edo ze tontoa nintzen, ze pardilloa nintzen, ze lerdoa nintzen, baina, bueno, holakoa da bizitza, ikasten da, ibiliaz, ez? Jon Arretxe Perez basauriarra da eta filologian doktore. Hain zuzen, bere herriko belaunaldi euskaldun zaharraren hizkera idatzia aztertu zuen tesian. Gero, gorputz hezkuntzako ikasketak egin zituen eta ingelesa eta frantsesa ere ikasi ditu goi mailara arte. Halaber, pianoa eta kantua ere ikasi ditu Bilboko eta Gasteizko kontserbatorioetan eta opera abesten du. Gogoko du kirola egitea eta bidaiatzea, eta azken zaletasun horri lotuta hasi zen idazten. Hain zuzen, bere lehen liburuak, Hakuna Matata, bidaia kontakizunak biltzen ditu.
aitortu izan duenez, hala ere ez zuen idazle bilakatzeko asmoz idatzi. Haren hitzetan, liburu bat kaleratu eta inoiz beste ezer argitaratzen ez duen beste asko horietako bat izan zitekeen. Ez da hala gertatu ordea, aitzitik, liburu bilduma oparoa sortu du. 25 liburu, narrazioak, bidaia kronikak eta nobelak barne. Literaturaren zubitegiaren arabera hori dena. Lehen liburuak, bidaia kronikak badira ere, hurrengoetan fikziora egin zuen salto. Hori bai, fikziozkoak izan arren, bidaietan edo egonaldietan ezagututako lekuak izaten ziren istorioen kokaleku. Beste asmo eta estilo batean, ikasle eta gazteen bizimoduan oinarritutako trilogia umoretsu bat argitaratu zuen, Ostegunak eta Ostirala kontakizunak eta Larunbatak nobela. Dena dela, urteak dira nobela beltzean espezializatu dela arrakasta handiz. Nobeletako asko gaztelaniara itzuli dira, eta azken urteotan euskaraz eta gaztelaniaz argitaratzen dira aldi berean. Nobela beltzaren ezaugarri guztiak dituzte, misterioa eta tentsioa, giro iluna eta erritmo bizia, eta ustelkeria, bazterreko jendea eta kritika soziala. Haietako 7 protagonista bera dute, Mahamud Ture Burkina Fasoko etorkin bilbotarra. Eta duela gutxi jakin dugu Turek orri zurietatik pantaila beltzera egingo duela salto, ekoiztetxe handi batek telesail bat egiteko asmoa baitu Tureren istorioetan oinarrituta. Ez da nobedadea, ez? Euskal Herrian epikarako joera eduki izan duguna, eta inpresioa daukat, ez dakite zu bat etorriko zaren ala ez, bidaiatzearen inguruan ere sortu dugula nolabaiteko epika bat, iruditeri bat, idealizazio bat, ez? Azken urteotan, eta jakina gu inoiz ez gara turista, gu beti gara bidaiariak, baina bien bitartean iruditzen zait behar bada ez dugula egin gure privilegioen irakurketa aski kritikorik. Ez dakite zuk honen inguruan hausnartu izan duzun edo... Turista, bidaiari eta hori da reflexio interesgarria ez da. Esan dago gara bidaiariak, inoiz da turista. Bai dagoela alde pizka bat, kontu ez da joatea motxila batekin edo todoterreno baten, hori ere bai, ez da? Baina da zelan portatzen zaren zauden lekuan zaudela eta zelan errespetatzen duzun jendea eta ez izatea ni, protagonista da. Ez da kontu samurra hori, eta beste zerbait esan nizun, baina iztu egin jata. Galderaren hasiera zan... Epika, bidaiaren epika, ez? Epika, jode. Ez que niri zenbat bider esan dauztien, bidaiari, aventurero, ez dakiz zer, eta zian igual, arrotu iten zan, kontura, aventurero eta ze hostia. Hemen, benetako aventura da eguneroko bizitza. Ni aventurero naiz orain, pizka berandu, baina ja azkeran umeak eduki ditut, beste batzu gazteagotan ukitze dituzte, dute familia, hori aurrera atara, eta hori bai dala benetako aventura. Eta ez bakarri joan ez dakin ora, bizikletaz igo nahi duzu, munduko porturik, mendaterik altuena, egin duzu, edo basamortua zeharkatu bizi, eta ez dakiz zer, Amazonia, ez dakiz zer, nikolakoak egin ditut. Igual dira batzutan, astakeriak edo zorakeriak izan leikez, baina aventura eta epika, hori benetakoa da, hemen, eguneroko bizitzan, familia bat aurrera atara eta horize da, niretzako benetako aventura. Azken urte honetan mundualdia aldatu zaigu, beste mundualdi baten gaude, orduan alde batetik lehen aipatu dugun, guk mendebaldeko bidaiari, turista zuriok ditugun privilegio horiek guztiak motxilan ditugula kontuan izanik gehi pandemia ondorengo krisiak, nola lehertu diren ikusita, behar bada birplanteatu egin beharko genuke gure bidaiatzeko modua, edo are, bidaiatzea bera birplanteatu egin beharko genuke? Birplanteatu beharko genuke dena. Bidaiak egiten ditugunean laguntzen diogu, pizka bat, bidaiariak jasotzen dituzten herrien ekonomiari, baina askota laguntzen diogu 100 batari, 5. Herriko jende
gehiena lagundu baino gehiago izorratu egiten dugu. Ni beti pentsatu dut, askotan eman dizkio bueltak ideia horri. Ni kanpora noena leku delikatu batera, erdi desorekan dagoen leku batera, naiz eta errespetuz joan, eta azkenean nik ere sartzen dut horre hasi bat, pizka bat, komeni ez dana, ez? Hori da, hausnarketaneko interesgarria, ez daukat oso argi zela nahi daitezkeen gauzak ondo. Bidaia liburuez gain, genero beltzeko novela ugari ere idatzi dituzu. Azken urteotan nabarmen egin du gora, ez? Bai idazletan, bai irakurletan, trama beltzen sobreprodukzio bat dagoela esan berri duzu zuk zeuk. Zer du genero honek hainbeste jente erakartzeko? Behar bada hori ere, danok esaten dugu, eta danok sinistu nahi du egia dela, baina nik ez dakit ezote den gezurra handi bat. Badirudi, bai, genero beltza dela, kriston buma eta milak irakurle daudela, baina gero galdetzen duzu liburu dendariei, eurei, ez da, eta zu, egia da, genero beltza saltzen dela milak eta milak, esaten dute, ke ba. Hodi igual, bestseller batzuk esaltzen dutenak la letxe, eta gero gehienak, dagoena da superprodukzio bat hori da. Ze jente asko ikusten du, sinisten du, eta pentsatzen du, bardu nik ere idatziko dut. Eta azkenean, iaia gehiago dira genero beltzeko idazleak irakurlea baino, da, pasada bat. Dana dela generoa bera, beti irakurri da, beti sortu da, dara ja, un urte, idaztena genero beltza, eta badauzka ezaugarri batzuk, erakargarria egiten dituena, ez da, normana erritmoa izaten da, akzioa gauzak gertatzen dira, engantzatzen duten liburua dira, baina ezke, iaia dena dago idatzita genero horretan, dena dago idatzita, eta orduan gaur egun jarraitzen dugu variante txikiekin, azken baten iaia aldatzen den bakarra da polizia mota. Oin azken urteotan, Euskal Herriko jenteak ertzaina jartzen ditu, edo foralak, katalanek mozoak, baina betiko historioak kontatzen jarraitzen dugu. Idatzita dagoen asko horretatik, pentsatzen dut irakurrita ere desente eukiko duzula zeuk, izango dituzu zeure kutxunak edo zeure referenteak edo... Bai. Oso modan daude aspaldi honetan Ipar Europakoak, ez da, nik ez dauzkatain gustoko horiek. Niri asko usteteataz jatorri zor daudenak, Amerikar klasikoak. Eta denen gainetik bat Chester Himes, gustatzen zait asko, non kokatzen dituen historioako Harlem aldean, ze pertsonaje mota daukan, eta batez ere zelan dan kapazetrebea dan kombinatzeko gordintasuna umorearekin. Harrigarria ondo egiten duen. Eta horren antzeko beste idazlea badago Parisen kokatzen dituena bere historioak, Belleville auzoan, Daniel Pennak, eta hori ere oso gustoko daukat. Asko dira idazleak gustoko dauzkadanak, ez da, batez Amerikarrak, frantsesak, espainolen bat, Alexis Rabelo dago Kanarietako tipo bat, oso idazle trebea dena, baina esan dutzu dena, referentea dira, baina karo, haiek imitatzea ez da kontua, zer berria egin nahi duzu, zer originala, ez da, inork idatziz dagoena, eta hori iaia ezinezkoa da, baina horren atzetik gabiltza danok. Horren atzetik eta, dagoeneko zeuk ere badituzu atzetik datozkizun beste hainbat, bai irakurleak, bai idazleak. Egunotan bertan, izan zarete Gijoneko Semana Negra deiturikoan, novela beltza jorratzen duten beste Euskal Herriko hainbat idazlerekin batera, eta atentzioa eman zidan, txapela noir izeneko etiketa erabili dutela zuen novelen ezaugarriak bateratzeko eta izendatzeko, eta aipatzen zituzten, paisaia berdea, giro euritsua, ertzain ikerlariak. Ez dakipa, zuk zeure burua txapel horren azpian kokatuko duzun?
Txapela noarrena ere beste gezurra handi bat da. Baina guri ondo datorkigu. Kontua da, zure obraz hitz egitea, ez da? Ondo edo txarto, alba da ondo, ez da? Baina behintzat aipatu dadila. Eta sortzen badolako sensazio bat, jode, euskal novela beltza badago, azpigenero edo bere ezaugarri bereziekin ez dakiz zer, eta hasten badirareko guztietan euskal novela beltza hitz egiten, eta konbiatzen badituzte Gijonen adibidez, oinen gara, egun hauetan, inguruak ematen, aurkezpenak ez dakiz zer, agertu da prensan, komunikabidetan, baden oposik, eta gero konbiatzen badituzte Bartzelona, Madriden ez dakin hor, fenomenoa denontza, baina gezurra da, ez dago olako txapela noar izena bera, pizak guretzako katxondea dirudi, eta katxondea da, horrela ziren, pasadan urtean, nik uste Gijonekoak eurek hasi zirela, txapela noar, eta jiji jaja, baina bitu txorra horrekin urrengo urtean, hori gara kuadrilatxo bat, batez ere ereingo bilduman publikatzen dugunok, ni azten azpentsatzen, ez daukago aman komunean gure artean, eta ez dago ezer, batek egite ditu novela oso enigma estiloko novela, batzuk oso poliziakoak, beltza niri gustatzen zaidan estiloko novela beltza kritika soziala handia, iaia ardaz nagusia kritika soziala daukana, eta azpi mundu hori ikusi nahi ez duguna, eta gure auzo baztertuetan dagoena, eta argi eta garbi azaleratzen dutenak, eta ez dira horrelako novelak. Gehiena dira, tipo hori, nordiko helen aipatu ditu denak, ez da, kasu bat, ikertu behar da, polizia batzuk oso azkarrak argitzen dute kasua, eta kito. Eta polizia horiek izan daitezke ertzaina foralak, baina, horrek ez du sortzen zigilu bat, Eskozian tartan noir esaten den bezala, ez da, tartan noir, hori aprobetsatuz, hori promozio pizkatan goentzat. Eta gaineran ikuste dut hemen idazten den novela beltz hori, batez ere erderaz idazten dena, nahiko eskuindarra dela, esango nuke, eta niretzako novela baltz tradizionala eta ni maite dudana beti izan da eskerrekoa, ideiak eta eskerren argudioak eta ateratzen dituen eta horrela, ez da. Baina, azken baten, gutaz hitz egiten badabe, txapela noar, txistorra noar, nahi duzuna noar, baina, agertzen za argazkietan, eta hori ondo datorkigu dan hori. Batez ere, honetatik bizi edo bizitiko aleginak egin nahi baditugu, primeran datorkigu hau dena. Ulertzen dut hortik, zuri ez dizula oztopo berezirik sortzen ez, generoaren eta etiketaren edo idazlearen eta etiketaren arteko harreman horrek, ez? Nola daramazu zuk hori? Oztopoa, esate duzuna, kauen diez, baina ez da oztopo gaindiezina bere, ez da gauza bat esate duzuna, ni ez nago ez dakiz, ez gara plan horretan bere ipiniko, ez da. Euskal Herrikoa gara, euskeraz idazten den novela beltza bai dala nik gustoko dudanaren estilokoa gehiago, baina ezke Gijonen egon gara, klaro, erderaz idazten diren obrekin, zekaban Espainian gauz, ez da, Gijonen, eta euskeraz bakarri baude novelak, ez dira enteratzen, eta ez dituzte kontuan hartzen, ez ezer. Nire bildumako lagun guztiok, ereinen publikatzen dutenak, erderaz idazten da ez originalak. Nik euskeraz, baina gero itzuli egiten dizkiate, orduan nire egon naiteke hor, ez da? Eta, ez dio buelta gehiegi emoten bere horri, eno gehiegi eskatzen. Aprobetsatu itenaz horretar, onartu behar dut, eta aurrera. Eta Jonetaz, zer esan? Jon gaur egungo idazlea da. Gaur egungo novela gintzen murgilduta eta gaur egungo gaiei eusten diona. Baita ere, esan behar dugu hori lortzen duela 3 ardatzeekin tiratuta. Alde batetik bidaietako literatura, beste alde batetik novela beltzan kokatutako estiloa, eta baita ere giza arazoak eta gizarte inguruan ere murgiltzen. Hori dana, Xamaran, Tureren sagan, Arrutiren bandan eta horien guztietan sartzen dela. Eta noski hori dana guztia umore pixka bat ere batzen du. Oso idazkera zuzena, oso idazkera arina, eta oso idazkera erresa ere irakurtzeko, gogoa ematen duena aurrera jarraitzeko. Oso bizia,
eta berak ere askotan dinuen bezala, ia gidoi zinematografiko baten antzekoa dela, ezta? Oin ekarriko dizuet irakurtzeko Utzaren itzalak, Tureren zagaren 3. liburua, ondino San Franciscoan bizitzen dabilela Ture, eta itsasadarraren ondoan ere gertatzen dela. San Franciscoko auzoan, Urazurrutiako kaian, San Antonen zubiaren ondoan. Ezetz, zer? Erantzuna, ur ilunetan bilatu dut. Itsasgorak dakartzen zikinkeriak ikusi eta horixe naizela pentsatu dut. Zaborra, kaka, nere bizitza bezala. San Franciscora bizi modu hobearen bila aldu nintzenean, baina askoz txarragoa naiz orain. Nigeriar mafiaren mehatzuaz, txakurren txantaiaz, zurien gutxiespenaz. Eta nazka sentitzen dut nere buruaz. Ez naiz gauza izan nere alaba babesteko. Ezin izan dut haren umea salbatu. Ez diot goromeko familiari behar bezala lagundu. Eta Afrikan txikian dauzkadan adizkidei ere bizkarra eman diet. Haien ekintzen zalataria izateko presa azaldu naiz eta. Traizioa egin diet. Osmani, naiz eta bizia galtzear egon niri laguntzagatik. Xiabi, une txarrenetan beti elkartasuna erakutsi didan arren. Auzoko elkarteko kidei, urteetan zehar gure sustengu bakarra eurak izan badira ere. Iguina sentitzen dut neure buruaz. Bai, eta merezi dit bizirik jarraitzea, ala ibaiko zikinkeri horren artean dago nere lekua. Hizkuntzaren gaiari lotuta, zeuk ere aipatu duzu, ez? Zure liburuak itzuli egiten dira asko, eta beste asko, iaia publikatu ere elebietan publikatzen dira. Pentsatzen dut, askotariko eskaintzak edukiko zenituela zuk ez, baina zuk alere euskara, ez? Lehen ezten jarraitzen duzu, eta hain zuzen galdetu nahi nizuke horretxi buruz, ez? Hizkuntza autuari buruz. Izan ere, aspaldion ari da diskurtso bat zabaltzen, zeinaren arabera, zenbait sortzaileek esaten duten, beraiei natural edo berez irteten zaiela inglesez edo gazteleraz idaztea, kantatzea edo nahi dena, ez? Baina hizkuntza autua ere autu politiko bat da, ez? Zuretzako gaur egun zer da euskeraz idaztea? Autu ideologikoa, politikoa baino gehiago esango nukenik, ez da, nik oso argi eduki dut beti. Zer nazan, zein den niri hizkuntza, eta ez dut inolako buruazterik euki horregaitik. Nik beti idatzi ditut originalak euskeraz, eta beti idatziko ditut originalak euskeraz. Hasiera ez dakit, orain erosoago nago euskeraz idatzi erderaz baino, zen noizean eskatzen duztiek zer artikulutzen bat, ipuintzoren bat, Espainiako ez dakit, aldizkarietarako edo ipuin bildumarako, normalan ez dut ez. Noizean behin baten bat egin dut eta ez naiz oso eroso sentitzen, eta hizkuntza iti beragaitik. Guk erderaz egiten dugunean euskal kutsu ondiegia daukagu. Gu ez gara konturatzen hemen barruan, baina kanpora urteten dugunean konturatu egiten dira eta ia barra egiten duzke berba egiterakoan bebai, ez da. Baina, baitako omen izait erderaz, erderaz, esan ditut, gaztelaniaz, ingelesez edo txinos publikatzea. Ze suposatzen da horri esker gehiago salduko dugula eta nik jarraitu nahi dut, honela, bizitzen, oso bizimodu ederra da. Baina biti argi ukita, zer nazan, ongoan nazan, eta zein den nire hizkuntza, eta nik leku guztietan horrela esaten dut argi eta garbi, eta inolako konplexuri gabe jakina. Zure lanei eta argitalpenei buruz saltzeatzen nenbilela, albiste topatu nituen, lehengoa duela ia 10 urtekoa berrian, titularrak zioen Ture detektibea sortu du Jon Arretxek, eta jarraian ñabardura batzuk gerora hain ezaguna egin den zure pertsonaia horri buruz, eta holan zioen Ture dauka izena, baina ez da futbol jokalaria, Ture dauka izena, baina ez da milioiduna. Eta bigarren titularra duela 3 hilabete eskas naizen publikatua, eta zioen telesaila egingo dute Ture detektibea protagonista duten nobelekin.
kontatuko diguzu norden Ture eta azken urteotan zuk eta biek ze ibilbide egin duzuen? Ture da, ni sortu den pertsonajea nire nobela beltzetarako. Lehenago baneuzkan beste batzuk idatzita, baina personaje jakin baten sagak izan gabe, ezta? Eta azkenean erabaki nuen saga bat egitea, serie bat egitea, personaje batekin, nahi nuen zerbait originala, lehen esan duguna, oso zaila da gaur egun originala izatea nobela beltzaren mundu honetan, ez? Orduan pentsatu nuen zer, ertzaina, ez nea motibatzen. Gainera ez du nahi nire nobela beltzetan polizia gaiztoak dira. Osea, kontauta dagoz, legearen bestaldekoen ikuspuntutik, beti. Beti bat daukat pizka polizako beste guztiak, ez? Eta Ture bera da, paper gabe bat, etorkin Burkina Fasoarra, Bilboko San Francisco auzora ailegatu zana, hasiera nahiko gizajoa zan, eta bizirik iraun behar zuen, eta egiten zuen denetarik errealitatean gertatzen da bezala. Aukera sortzen bazan buru handierena edo erraldoiarena edo zezenzuzkoarena egiteko apuntatzen ziren, euro gutxi batzuen truke, Turek egiten da hoita gigoloaren egin behar badu, egiten du. Figurante bat behar badute Euskaldunan opera baterako beltzkote handi bat ere, apuntatzen da, eta berdin igarle plantak egiten ditu. Igarletza oso tradizio luzeko kontua da Afrikan, eta hori ona importatu da, eta Afrikar batzuk ikusten dira, txarteltza banatzen, ez dakiz maestro ez dakiz, eta boterea dauzkatela, eta bera bere, ez daukainolako botereri jakila, baina hori biltzen da. Dirua behar du bizirik irauteko. Eta azkenean bihurtzen da, detektibe, sasi detektibe, olako zerbait bihurtzen da, eta berarekin idatzitu 7 novela. Lehenengoak kokatu ziren Bilbon, San Franciscon, gero baten eraman nuen Afrikara, deportatu egiten dut, eta Bamakon gertatzen da novela, 7. Parisen gertatu da, 7. idatzi dudan azkena, eta Parisen, baina ez Paris, erdialdeko Paris dotore horretan. Bilbon ere ziren kokatzen Bilboko Guggenheim, Euskalduna, erdialde turistiko horretan, ez, eskutuko auzo horietan, kasu honetan San Francisco, Parisen ere, Barbès eta Belleville eta horako banlieue moduko antzeko auzo horietan kokatzen da, ez? Holan bide batez aukera daukat ateratzeko nik atera nahi dudan zabor guztia eta kritika sozial guztia. Eta esan duzu, egin duzte proposamen bat, serie bat egiteko, holako opzio bat esaten zaio, sinatu dut, produktora handi batekin, eta badiru aurrera doala, eta ni oso pozik nago, eta arduratuta ere bai, nik nahi neuke jakina nahi dut pantailan ikustea personaje hau, da nire ametzetako bat, ez? Bestalde, bildurrapur bat badauka eta bere errespetatuko ete daben novela hauen ideologia, filosofia, dira novela anti-xenofobak, anti-arrazistak, ez? Eta igual komertzialtasunaren alde gehiegi aldatzen da persona, hori da nire beldurrik handiena. Hoxe galdetu nahi nizun hain zuzen, ez? Marragorriak jarrita ote dauzkasun, zeintzu diren une honetan zure kezkak ez bakarrik serie horrek izan dezaken irismenarekin, edo non nahi zenuke serie horrek eragin dezan? Zertan? Ikusleen pentsamoldean. Niri jende asko esan duztez pentsa, Tureren nobelei buruz, abeitu, nik lehen Afrikarrak ikusten nuen nituen erortik, baina orain bestera batera ikusten ditut. Zegin novela hauetan zehar, argi eta garbi azaldu dut, jente hau zelan datorren ona, eta zergaitik, eta zelakoak pasatzen eta sufritzen dituzten onantza datozenean, eta hemen dagozanean, batez ere emakumezkoa direnean, gauza izugarria, eta jenteak askotan edo ez daki, edo ez du jakin nahi, eta novela hauetariko batzuk egin ditut umore kutsuarekin. Beste batzu dira oso gordinak, eta realitate krudeletan askagarri hori aurpegira botatzen dutenak, ez da. Eta nik, lortuko banu jentearen ikuskera hori pizka moldatzea eta pizka toleranteago, irikiago eta errespetu pizka gehiago ukitzea etorkin jente honekin, oso pozik egongo nintzake. Liburuak horretan laguntzen dute, eta
telebista serie bate, askoz gehiago, askoz gauza majoritarioagoa da, ez da? Hori lortuko balitz fenomeno. Horraiti dokal kezka, hori ber benetan ze enfoke moten dutzien horri. Azkeneko galderatxo bat egingo dizut, elkarrizketa izteko eta pixkate zure ibilbidearen bidaia hau borobiltzeko. Eider Rodriguezek idazleen gorputzak saiakeran hitz egiten du postura literarioaz, ez? Nola egile batek bere figura osatzen duen, bai bere liburuetan osatzen duen diskurtsoaren bitartez, baina baita ere liburuetatik kanpo elkarrizketetan, ematen duen irudiarekin, bere jarrerarekin, bere, guzti horrekin bere figura hori nola perfilatzen duen, ez? Orduan, zuk orain hasiera batean motxila eta kuadernoa hartuta bidaian irtetzen zen Jon haren postura literariotik eta gaur egungo Jon Arretxeren posturara, ez? Hainbeste liburu argitaratu ondoren serie bate hor eskuartean, ze diferentzi ikusten duzu batetik bestera? Diferentzia izugarria. Ni gogoratzen dut, hasierako Jon zer idazten zuen, eta zelan, eta zelako hitzaldiak ematen zituen, eta oraingoa eta ez dakazer ikusirik. Nik liburak idatzi egite ditu, jakina, esan duzu, aurkezpenak egoten dira hitzaldi asko txere eukitzen dut, eta gero eta konsienteagoa naiz, zer egiten ari naizen. Lehen pizkat inkonsientea nintzen, joate nintzen ez dakiz hitzaldi motera, ez dakiz kulturetze instituto, eta botatzen dituen lau txorrada. Aspaldi honetan konturatu naz, ze importante izan daiken gutako edonork gaztetxo batzuen aurrean esaten duena, eta benetako eragina auki dezakela. Nik lehen uste nuen nintzen horren konsiente. Eta hasi naz hori gero eta gehiago baloratzen eta kontuen hartzen. Eta ez da bakarrik liburuetan botatzen dituzun mezuak, gero mezu horiek ere indartu egin behar dira, nik irudiak erabiltzen ditut bete nire hitzaldietan, irakurleak imaginatu dabena gero hori ikusten dabe benetako irudietan, eta lagundu albadugu pizkatxoa, jente hori hobea bihurtzen edo gaztetxo horiek aber nagusietan pentsakera hori pizka moldatzen, gure eskuetan badago hori ere, apur bat, eta ni hori egiten saiatzen naz. Animo, oraindik ez, bidea geratzen zaizu, zuri ere? Bai, bizitza bidea luze bat, eta oraindik asko falta da. Sorte hon, eskuartean dituzun proiektuekin, eta egin dezagula topo. Eskarrik asko hain galdera interesgarriak prestatzeagatik eta hemen egotagatik. Eta urrengo konbidatu, edo ez dakit esan, urrengo protagonista izango da Garbine Ubeda.